Profesionalek bezala egin dute ensaioak eta gaur hemen harrapazankeko, bizirazankeko finalean erakutsi beharko dute balio dutena. Euren izena da Bostak Bat. Nire bintzat iruditu jata oso bukaera ona izan dutela. Soleaga, txalo bero bat! Eszenatokia sentitzen duzu baina azpian. Hora ditzen dira M&M edo M eta M zergatik, beraia direlako Maria García, Mirari Arana eta Jon Martín. Oso ondo egiten zuen eta. Jarroak aurrera! Oso mistikoa izan da hau, oso mistikoa. Funkies taldearen dantzaldia. Oso ondo egin dozue, gainera nabaritzen da gozatu egiten dozuela dantzatzen dozuenean. Eneko Novales. Ez diot galdetu behar ondo pasatu duen. Ikusten zaio. Euren izena da Mackenzie. Punto positibo asko irabazi dituzue, Hauek izen oso bitxia daukate. Aurren ametsa. Nik leheneko galdera bat badaukat. Non ikasten da hori?